Ongi etorri Usurbila, gure herrira, gaurkoan Harria Hitz ibilbidea erakutsiko dizuegu, seguru gustoko izango dezuela. Usurbildarrok gure burua ezagutzera emateko, nahi bat badaukagu, iruditzen zaigu herrin badauzkagula ondarearen aldetik eta kulturaren aldetik balore oso interesgarriak, eta lanketa horretan ikusi genuen, arte garaikidearen arlorrean bazegola hemen ekarpen bat. Gainera ez ekarpen soil isolatuen bilduma bat baizik eta nolabait errelato bat ere bai. Usurbilen frankismo garaian 60ko hamarkadan loratu zen nolabait euskal kulturaren aldeko ekimen bat, eta ekimen horri jarraiki hainbat egilek, tartean usurbildar ospetsuek ere, egin zituzten beren ekarpenak, ezta? Eta ordu nolabait esan dezakegu Usurbilgo gune-gunean badagola euskal kultura garaikideari egindako halako ekarpen interesgarri bat. Eta hori usurbildarrontzat ez ezik, kanpotik datozenentzat ere oso interesgarria dela eta benetan merezi duela. Horregatik jarri nahi izan dugu Harria Hitz ibilbide hau denon erakusgai, eta iruditzen zaigu ona datorrenak topatuko dula benetan gauza jakingarrik eta interesgarrik gure herrin. Eta gainera, iruditzen zaigu baita ere hau Usurbilen Donostiatik gertu egiteak badaukala balio gehigarri bat, ezta? Gaur egunean Donostia hartzen da guztiaren ardatz eta gunetzat, eta gure ustez Donostian ez ezik beste toki batzuetan ere badaude kontu interesgarriak, eta hortan behintzat reklamatzen dugu Usurbilere badala nor, Usurbilek ere badaukala zer erakutsia. Usurbilgo Dema plazan gaude, gaur egun Usurbilgo herriko erdigunea edo bizkarrezurra dela esan daiteke, eta plaza hau identifikatzen da bi elementurekin. Alde batetik eliza daukagu, eta bestaldean frontoiak ixten du edo delimitatzen du plaza, ez? Ze izan dira plazak historian zehar? Plazak beti izan dira komunitatea biltzeko gune bat. Eta funtzio horri begira diseinatuak izan dira. Gainera, plazetan normalean ere eraikin garrantzitsuenak edo esanguratsuenak jarri izan dira, eta kasu honetan, eraikin historiko ederra ditugu plaza inguratzen. Bestalde batetik esan dugu Dema plaza batean gaudela, eta zer da Dema plaza bat? Dema plazan euskaldunok badakigu idi probak, zaldi probak, gizon proba eta gaur egun ere emakume probak egiten direla. Eta proba horiek, harri bat, inguruan ikus ditzazkegu Demarako dituzten harriak, harri bat soinean eramatean datza. Eta harri hori zenbat denbora jakin batean, zenbat eta buelta gehiago eman plazan, harik eta hobeto. Gizon eta emakumeen kasuan, harri pisutsu hori gizakiak eramaten du, ez? Eta horrek pixka metafora batera bideratzen gaitu, nola askotan entzun izan dugu agian edo barneratu daukagun nola euskaldunok sama bat badaukagun atzetik edo bizkarrean edo, ez? Nola harri pisutsu bat eramaten dugun gure egunerokotasunean. Eta harri hori izan daiteke gure iraganerekiko sama, hizkuntzarekiko arduraren sama, izan daiteke gure kultura bizi berritzeko daukagun konpromisoaren sama, eta abar, ez? Pixka bat horrekin lotuta, esan behar da, justu puntu hontan, Dema plaza hontan, 1976an, maiatzan, jaialdi bat egin zela, euskal kulturarekin eta euskal sentimenduarekin lotura handia zuen jaialdi bat, eta jaialdi horretan, sentimentu horren adierazpen sakona izan zen. Jaialdi hori Udarregi bertsolariaren omenaldi jaialdia izan zen. Gaude, Udarregiren omenaldean, Udarregiren omenez jarri zen monumentuaren aurrean. Monumentuak denboraren iragaitea erakutsi nahi du, eta Remigio Mendiburu eskultore gipuzkoarraren obra bada. Zeintzen Udarregi? Udarregi zen 19. mendeko bertsolari bat, Juan Jose Alkain izenekoa, bera berez Aian jaioa zen, baina Usurbila etorri zen bizitzera, Udarregi baserrira familiarekin lehenengo, eta gero artikula handi baserrira. Eta gizon honek bertsotan bazekien, baina ez zekien euskaraz idazten. Orduan bere bertsoak gogorarazteko edo memorizatzeko teknika bat edo lenguai bat asmatu zuen. Eta hori da pixka bat hemen oskol hontan ikusten duguna. Zer egiten zuen? Berak
raia batzuen bitartez edo marra batzuen bitartez, bertso horren puntuak edo gogorazten zituen. Eta orduan gero, berak hori ikusten zuenean, batzekien zer bertso zen, marra horien bitartez. Orduan, Remigio Mendiburu, pixka bat omenaldi hortan, hori erakutsi nahi izan zuen, hoie dia artikula handi baserriko ganbaran zeuden bertso baten, aztarnak, transkribapenak, ez dakit nola adierazi. Eta, esan, hemen egintzen jaialdi hura, oso jaialdi garrantzitsua izan zala, kontutan eduki behar dugu, 1976an, Euskal Herria frankismoaren garaian zegoela, eta beraz euskal kultura oso jarraitua eta oso zentsuratua izan zala, eta oso zaila zela horrelako jaialdi bat antolatzea, zentzurari musin eginez, pixka bat. Orduan, lehenengo jaialdia izan zen, mota horretako lehenengo jaialdia izan zen, eta gainera, etzen bakarrik izan artista biltzeko gune bat, baizik eta euskararekin eta euskal kulturarekin zerikusia zeukaten ekimen desberdinak bildu ziren. Jaialdi hortan egon ziren ekintza desberdinak, euskal kulturarekin lotuak, alde batetik bai jarri zela eskultura hau Udarregiren omenez, baina aitzaki horrekin bertsolariak egon ziren, musika egon zen, euskaraz idazteko lehiaketak antolatu ziren umei begira, eta berez frankismo garaian pentsadezina zen zerbait lortu zen jaialdi horrekin usurbilen. Eta bai izan zala beste herrientzako pizgarri moduko bat, beste herrietan eredu hori errepikatu egin zen eta omenaldien aitzakian olako jaialdiak antolatzen hasi ziren. Udarregiren omenaldi hontan aipatzekoa da Ricardo Arregi euskaltzale gazteak egin zuen hizketaldia, eta bertan oso ondo islatzen da garai hartan euskaldunok ze ikuspuntu genuen gure kulturarekiko, Eta alde batetik oso ikuspuntu iluna eta beltza aurkezten du, esaten du euskal kultura eta euskal gizartea hiltzorian dagola, baina gero bai aipatzen duela Udarregiri omenaldia bezalako ekitaldiek aurrera begiratzeko aukera ematen dutela, eta atzera begira egon beharrean denbora guztian, indarrak bilduta euskal sortzaile guztiek batera eginik aurrera eta euskal sorkuntza biziberritzeko aukera hori badagola. Orduan, azkenean, nolabait esateko mezu positibo bat ematen du, nahiz eta oso ikuspuntu eskorretik abiatu. Atzean, Zumetaren murala dugu, Zumeta Usurbilgo artista ezagun bada, eta hemen atzean dugun irudi horma hau, bere artelan ezagunetarikoa da Usurbilen bertan, Honen arira esan, berak egin zuen obra hau 1973an, 1973an, bere sinaduran ikus daiteke, eta zeramikasko mural handi bada, egin zituenetatik ia gelditzen den bakarra uzten dela. Eta esan beharra dago, Zumeta, lehen aipatu egun Remigio Mendibururekin batera eta Jorge Oteizarekin edo Txillidarekin batera adibidez, gaur taldeko partaide izan zala, eta gaur taldea oso talde garrantzitsua izan zala euskal kultura garaikidearen susperraldian. Gaude Mikel Laboa plazaren aurrean, plaza hau Zumetaren muralarekin elkarrizketa batean aurkitzen dugu Usurbilen, eta elkarrizketa horrek planteatzen digu zergatik hemen Mikel Laboaren plaza. Eta baita ere errazio bat euskal artista garaikideen eta euskal kantagintza garaikidearen artean. Azkenean, 60ko hamarkadan eman zen kulturestanda, ez zen kulturestanda artistiko bat bakarrik izan, kulturestanda orokor bat izan zen, eta bertan kultur sorkuntzako partaide desberdinak bateratu ziren, bai artistak, bai idazleak, baita kantariak edo musikariak ere. Plaza hau, Zumeta berak diseinatu zuen, garai batean txirristra handi bat zeukan, gero kendu zen, txirristraren plaza izena zuen, baina 2009an Usurbilgo herriak Mikel Laboari omenaldi bat egin zion, eta omenaldi hortan izena aldatu zitzaion, eta Mikel Laboa plaza izena jarri zitzaion. Bertan ikusten diran plaka eta eskultura ere, 2009koa dira, bata bertako artista batek eginikoa, Peles artista usurbildarrak, beko plaka hori, Mikel Laboaren plaka,
eta bestea artista donostiar batek eginikoa da, lehiaketa bat irabaztearen ondorioz. Orduan ikusten dugu baita ere Usurbilek euskal sorkuntzaren inguruan duen harremana eta konpromisoa gaur egun oraindik jarraitzen duela. 60. hamarkada hartan egon zen susperraldi harek, nolabait markatu zuela eta sorkuntzaren alde lanean jarraitzen duela. Usurbilgo beste horma irudi baten aurrean gaude, kasu honetan Alejandro Tapia euskal artista ezagunaren horma irudi bada, horma pintura bada, eta ikusten den bezala gaur egun mutilatua agertzen zaigu. Horma irudia hau Alejandro Tapiak marraztu zuen, 1985ean, bertan herri batasunak egin zuen kanpaina baten barruan margotu zuen, eta bere horretan egontzan, 2009an Eusko Jaurlaritza eskuz aldatu zen arte, eta Jaurlaritzako herrizaingo sailak, horma irudi hau ikusten dezuten bezala mutilatzeko agindua eman zuen. Kontua da, mural honek hausnarketa batera bideratzen gaituela iruditzen zaigu, alde batetik pentsarazten duelako, autoridadeak egin izan ez balu olako mutilazio bat, hau ez ote zen vandalismoa izango. Eta orduan, nork erabakitzen duen zer den artea edo zer ez den artea. Ze obra balio duen edo ze obrak ez duen balio. Artea azkenean bere bertan adierazgarri bat da, eta orduan askatasunaren adierazpenaren kontrako ekimen bat bezala ere planteatu daiteke. Euskal artista ezagun baten obra da, beraz Euskaldunon ondarearen parte den obra bada, eta nork erabakitzen duen zer den ondarea eta zerrez. Nik uste dut hausnarketarako puntu interesgarria dela. Udaletxea gainera bere bertan usteko erabaki hartu zuen, artistarekin batera, gertatutakoaren testigantza bezala. Usurbilgo Askatasuna plazan, Carlos Zabala Arrastaluk eginiko obra ikusi dezakegu, kolore biziz eginiko zeramikazko monigote batzu dira, eta Usurbilgo egunerokotasuna eta euskal kulturako partaide diren elementuekin eta pertsonaiekin dago osatuta. Hemen nire atzean justu bere autorretrato bat egin du, artista berak, beraz dugu Arrastalu bera, eta plaza honen barnean badaude beste bi pertsonaia, Usurbilen eta euskal kultura garaikidean garrantzia handia izan dutenak, Artzea Naia txalapartariak. Alde batetik Josean Artze daukagu poeta eta euskal poesian iraultzailea izan den pertsonaia eta usurbildarra bera ere, eta beste alde batetik Jesus Anaiarekin, Artzea Anaiak bikote txalapartaria osatu zutenak, eta bere garaian elementu tradizional bat euskal kultura garaikidearen parte bizi bihurtu zutenak. Txalaparta oso lotuta dago euskal kultura tradizionalarekin, eta tradizio horiek bizi berritzen ere, oraingo hontan Orekateek izeko txalapartariak ere Usurbilen bere txokoa topatu dute, eta orain gutxi txokoaldeko txalaparta txokoa inauguratu dute. Beste adibide bat Usurbilek kultur sorkuntzan, euskal sorkuntzan duen paperaren adierazgarri izan daitekeena. Gainera txalaparta, tresna tradizionala izanik, esaten da sagardogintzarekin oso lotua dagoela, eta sagardogintza bai dela Usurbilen bizi-bizirik dirauen tradizioetako bat. Sagardoari gorazar egiten dio monumentuaren aurrean gaude. Obra hau Gotzongu egun artista lasartearraren lana da, eta baita ere Usurbilek 2007an martxan jarri zuen lehiaketa baten irabazle izan zen, eta hemen dugu bere eskultura iturria. Ikusten dezuten bezala,
sagardoarekin lotutako elementuak ditu ikusgarri, eta esan sagardoa tradizio handia izan duela Buruntzaldean, baina ez Buruntzaldean bakarrik, Gipuzkoa osorako oso garrantzitsua izan dela historian. Usurbilek ere paper garrantzitsu bat izan du sagardogintzan eta jarraitzen du izaten. Eta hemen lotzen dugu apur bat, esaten genuen hori Usurbil oso tokia proposa izan dela tradizioa eta modernitatea uztartzen jakin duelako, ezta? Eta tradizio bat, Euskal gizartearentzat eta Gipuzkoako gizartearentzat garrantzi handia izan duena, alde batetik oso aspaldidaniko kontua dalako sagardogintza edo behintzat sagar eta sagastien kontua. Gaur egun gure paisaietatik desagertu den zerbait izan da, sagastiak, gaur egun ematen du berri bultzada bat eman nahian dabiltzala. Baina, esan Kristo aurreko lehenengo mendean Estrabon geografoak esaten zuela lur hauetan pitxarra izena zuen sagardo edari bat, sagarrarekin egindako edari bat edaten zela. Eta, Pierre de Lancre inkizidore famatuak ere Euskaldunak deabrutzat edo jo zituen sagardoarekin egindako edaria edaten zelako, eta bere irudimen arriskutsu horretan sagarra bekatuaren irudi zen, azkenean Adanek sagarra janaz oska eginez bekatari bihurtu zen, eta orduan Euskal Herriko emakumeak ere pixkat sorgin edo bezala irudikatu zituen sagarra ebak eman ziolako Adani, ezta? Orduan, irudimen hortatik errealitatera etorriaz, egia da sagardoak garrantzi handia izan zuela Euskal lurraldea potentzi bat izan zenean itsasoan, izan ere, alde batetik ura ezintzen eraman ontzietan, itsasontzietan, eta sagardoa eramaten zen. Eta gaur egun zabaldu den hipotesi batek esaten du, agian eskorbutua ekiditeko modu aproposa izan zala sagardoa edatea, ezta? Beste alde batetik Usurbilen gaude, Usurbil Oria alboan dagoen herria da, eta Oria ibaia izan da historian zehar, ontzigintzan tradizioa handia izan duen tokietako bat, eta Usurbil gontzioletatik ere, potentzia hortako ontzi asko atera ziren. Orduan, hemen pixka bat borobiltzen dugu gure bisita, modernitatetik tradiziora atzera pixkat bueltatuz. Puntu honetan, borobiltzen dugu gure harria hitz ibilbidea, tradizioa eta modernitatea uztartzen duen ibilbide bat, kasuntan tradizioan eta gaur egungo artista baten obraren loturarekin bukatzen dugu. Esan harria hitz bisita gidatua martxan dagoen bisita gidatu badala, Usurbilgo udaletxeak eskaintza zabaldua duela, eta hemendik gertu egongo den ekimen baten barruan, Uztailean UEUko ikastaro bat antolatu da Usurbilen, eta horren baitan bisita gidatu hau bere osotasunean eta azalpen zabalagoekin ikusteko aukera egongo da, eta bertara etortzeko gonbita luzatzen dizuegu.